Hemen nire inguru bat ditutu maian, ezkerretik hasita, Inigo Aspiroz, Iniguzako ministaria, nire ondoan Garatzi Etxeberria, Ibarreko idazkaria, eskuinean Igor Gauzada, sexual kudeatu duen teknikaria, eta eskuinean Mikel Martínez, Lasarteko notarioa. Prozesu bati izazketari ekingo dugu, hasi aurretik hori bai, deno badakigu, luzen manuela Ugardondoko etxebizitzen proiektu hau, utxeak dira proiektua ezagutzera mantzenetik, eta alako batean iritsi da zozketaren egura, beraz, espero dezagun, dena normaltasunez batea, dena ondo batea, eta zure ilusio eta esperantzak betetzea. 2016ko ekainaren 27an, udalbatzapena onartu eta inkluso bizkaian Euskal Herrian argitaratutako oinarrien arabera eta 2016ko azaroaren 30an Alkatetaren bidez onartutako behin betiko onartuen zerrendak kontuan hartuta egingo da. Sorteos arbitrará de conformidad con establecido en las bases aprobadas definitivamente el 18 del 27 de junio de 2017 y publicadas en el Boletín Oficial de Guipúzcoa el 7 de julio y en base a las listas definitivas de admitidos aprobados por decretos de alcaldía de 30 de noviembre. Sustapena onartua da. Hiri antolamenduko arau subsidiarioetako A59 Ugartondo eremuko C eta D partzelatan nahiko diren babes ofizialeko berretasun etxebizitza. Sustatzaileak Aureliza Residentzia. Lehenengo babes ofizialeko etxebizitzen zozketak egingo ditugu eta hori bukatuta tasatu. Hamazazpia, hasiak, gero, bosgarren puntuan ere,